Aditz izena, izena den aldetik, deklinatu egin daiteke. Hala ere, aditz izenak zenbait muga ditu. Esaterako, norantz eta norentzat kasuak ez ditu hartzen, eta gainerako kasuetatik ez ditu forma guztiak erabiltzen. Ikus ditzagun kasurik erabilienetako batzuk. Zertan galderari erantzuten dioten aditz izenek, honako aditz hauekin osatu ohi dute bikotea. Alboka jotzen ikasten ari naiz. Atzo kulturetxera joan nintzen, eta ordu erdi eman nuen ilaran itxoiten. Miren telebista ikusten ari da. Beti gauza bera egiten, nekatuta nago. Gauzak apurka-apurka konpontzen doaz gure sendian. Zenbait aditz lokuziok, zertan galderari erantzuteko, izena hartzen dute oinarri, eta dagokion atzizkia berari eransten diote. Ea nola moldatzen zareten, adiskideak. Pantailan aditz lokuzio bat agertuko zaizue. Hartuaren izena, jarri dagokion atzizkia, eta ea asmatzen duzuen zer esan edo pentsatu duten gure pertsonaiek. Urtea amaitu baino lehen, ikasi behar dut. Zer ari da pentsatzen Susana? Urtea amaitu baino lehen, igerian ikasi behar dut. Jakitea gauza polita da gero, inbidia ematen didate. Zer esan dio Koldok Susanari? Dantzan jakitea gauza polita da gero, inbidia ematen didate. Zer dio Kristinak? Ganor askorik ezerrez, dabilela uste dut. Zer esan dute Susanak eta Koldok? Kaka zarra! Ze montre dau! Txikitukoa! Zer dio Kristinak? Ganor askorik ezerrez, ezinean dabilela uste dut. Kris! Zatoz ona irudi hauek ikustera! Zer esan dute Susanak eta Kristinak? Kris, zatoz ona irudi hauek ikustera. Ez, orain ezin dut, lanean ari naiz eta. Ordenagailu horrenak egin du. Ez digu lata gehiagorik emango. Ta zuek zer, orain ere ari altzadete. Zue dauzkazue gibelak zuek. Zer esan du Kristinak? Ordenagailu horrenak egin du. Ez digu lata gehiagorik emango. Ta zuek zer, orain ere jolasen ari altzadete. Zue dauzkazue gibelak zuek. Ikusitako hori ez gain, badira antzeko beste forma batzuk. Jolastu, jokatu, ikasi, hasi eta antzeko aditzekin erabiltzen direnak. Musean, tutean, briskan, hitz batean esan da, kartetan jolastea gustatzen zaio Mikeli. Nekane ordea, kirolzale amorratua da. Astelenetan, futbolean egiten du. Astearteetan, tenisean egiten zuen atzo arte, bihartik aurrera saskibaloian hasiko da. Ostegunetan pilotan jarduten du, eta eskubaloian eta golfean ikasi nahi duela dio. Albertori berriz, xakean, partxisean, dardoetan, dadoetan, eta horrelako jolasetan ibiltzea gustatzen zaio. Aditz izena, non kasuaren mugatu singularrean deklina daiteke, denborazko perpausak egiteko. Zakurra ikustean alde egin nuen.
Lehenengo lerroak irakurtzean, ohartu nintzen irakurria nuela. Telefonoa eskegitzean gogoratu nuen bere izena. Zertaz, galderari erantzuteko, aditz izenak zerez, zertaz, kasuaren mugatu singularraren deklinabide marka jazten du. Kaixo, Xavier. Ez dakizu ongi zenbat posten naizen, zu ikusteaz. Hainbeste posten altzara, ez dakipa zer pentsatu? Granate jauna ditu dit. Itxaroteaz aspertuta dagoela esateko. Granate jauna? Bai, txosten bidea euskat garbira pasatzeko eta ez daukat astirik. Bilera badaukat oraintxe bertan. Mesede hori egin behar didazu, Xavier. Bileratik bueltan afaria prestatzeaz arduratuko naiz. Afaria prestatzeaz arduratuko zara, baina txosten honek orrialde asko dauzka. Ongi da. Afaldu ondoren maia jasotzeaz ere arduratuko naiz. Afaria prestatzeaz eta maia jasotzeaz, baina bitxosten dira. Eta nire gela... Ados, zure gela txukuntzeaz ere arduratuko naiz. Kitxo, banoa. Horrela eratutako aditzi zenei, gain posposizioa gehi diezaiekegu. Aizu, Kristina! Zer, Xavier? Afaria prestatzeaz gain, maia jasotzeaz gain eta gela txipuntzeaz gain beste zerbait eskatu behar aldidazu. Aparte, landa eta kanpo adverbioak ere bai. Ez, neska, zera esan nahi nizun. Bitxostena garbira pasatzeaz aparte, nahi alduzu beste zerbait egitea. Ez, Xavier, ez. Hori egiteaz kanpo, etzait beste zer falta. Hori bai, ez dut akatxikien ere ikusena itxostenetan. Eta bat edo batera erantzten badizkiegu, aldi berekotasuna adierazten duten perpausak lortuko ditugu. Ongi da, gauza bat egingo dut. Txostena garbira pasatzeaz batera, bide batez, zuzendu egingo ditut. Eta zuzenketak eginaz batera, Albertoren dendara deituko dut. Afaltzeko gaiak presta ditzan. Hori da nire, Xavier. Ados, orain bai, orain banoa. Zertatik, galderari erantzuteko, aditz izena nondik kasuaren mugatu singularrean deklinatzen dugu. Mikelekin hitz egitetik nator. Oso pozik dago. Enpresa, morroi izatetik agintari izatera pasadela, esan dit. Ez dauka suerte makala gure Mikelek. Azken zozketan, afaria ordaintzetik libratu zen. Etxeko lanak egitetik ere libratu zen. Baita erosketak egitera joatetik ere. Batzuetan, gutxien merezi duenak izaten du suertea. Hori bai dela egia. Gu hemen gabiltza. Autoa garbitzetik, baskaria prestatzen. Lantegiko lanak egitetik, etxeko lanak egitera. Hau ez da bizimodua. Lasaitu, Susana. Gora egiten duenak, behera egin ohi du. Eta zenbat eta gora goigo, erorikoa, orduan eta handiagoa izan ohi da. Hori ere egia da, Kristina. Baina ala jaina, elitzaidake inportako noizea mein txikiera, apurtxo bat gora egitea.